Maiatzak 24. Udal eta foru hauteskundeak Hego Euskal Herrian. Arabako, Bizkaiko, Gipuzkoako eta Nafarroako herritarrek beren lurralde historikoetako parlamentuak aukeratuko dituzte. Guztira, 203 ordezkari. Hori ez gain, 500 udaletan baino gehiagotan, alkateak eta zinegotziak aukeratuko dituzte. Zinegotzi kopurua, herritar kopuruaren araberakoa da. Udalak, ekainaren 13an osatuko dira, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Nafarroan, kontzejuetarako hauteskundeak ere egingo dira, 347 herrietan. Gutxi asko, lehia estuak daude, 4 lurraldeetan. Kanpaina eta kanpaina aurre gogorra egin dute alderdi guztiek. Nafarroako parlamentuaren 10. Agintaldia izango da hurrengoa. Hauteskunde egunean, guztira, 348 bozkaleku eta 976 hautetxontzi egongo dira. Bozauekin, Yolanda Barcina presidentearen aroa amaitzear da. Ia 20 urte daramatza UPNek gobernuan, eta azken urteetan PSNren babesa izan du, modu aktiboan edo pasiboan. Agintaldi nahasia izan da Barcinarena, eskandaloek baldintzatua. Eta orain, inkesten arabera, beste aukera batzuk irekiko dira. Tartean, badirudi, PSN gabe ere aldaketarako aukera egon daitekeela, 2007an eta 2011an ez bezala. EH Bildu, Geroa Bai, Podemos aldugu eta Ezkerra izango dira aldaketarako gakoa, gehiengoa badute. Horretarako ordea, bat egin beharko dute gehiengoa osatzeko. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, 1.719.748 herritar deitu dituzte batzar nagusietarako bozkatzera. Ia 7.000 gehiago daude deituta udal bozetara, migratzaileek hauteskunde horietan soilik bozkatu dezaketelako. 2.623 hautetxi aukeratu behar dituzte udal hauteskundeetan. Ekainaren 13an udalbatzak osatu eta alkateak aukeratuko dira. Agintaldi honetan, 3 alderditako aldun nagusiak izan dira 3 lurralde horietan. Javier de Andrés, José Luis Bilbao eta Martín Garitano. PP-ren erronka aldundiari eta Gasteizko udalari eustea da, baina EAJ-ak eta EH Bilduk aukera izan dezakete. Koalizioa, bigarren indarra izan zen Gasteizen Europako Batasunerako 2014ko bozetan, PP-tik boto gutxira. Bizkaian, argitzeko dago EAJ-ak bere nagusitasunari eutsiko dion. Azkunaren ondorengo lehen udal hauteskundeak izango dira hauek. Orduko horretan, gehiengo osoa lortu zuen EAJ-ko alkategaiak. Gipuzkoan, lehia estua dago EH Bildu eta EAJ-aren artean, bai Aldundian, baita Donostiako udalean ere. EAJ eta PSE-ren arteko balizko koalizio batek zer esan handia eman du. Baina oraingoz, ez batek eta ez besteak ez dute baieztatu akordioa egingo dutenik. Igeldon, Donostiako udalerako bozkatuko dute udal hauteskundeetan. EAE-ko auzitegi nagusiaren ebazpenaren zain dagoelako Gipuzkoako Aldundiak herri izaera emateko hartu zuen erabakia. Kaso guztietan, 4 lurraldeetan, alderdi sortu berrien sarrerak baldintzatuko ditu maiatzaren 24ko bozak gutxi asko. Alduguk eta Ciudadanosek. Inkesten arabera, hauteskunde hauetatik ateratzen diren parlamentuetako eserlekuak hainbat indarren artean banatuko dituzte. Nola banatu eta ados nola jarriko diren, maiatzaren 24ko gauerdetik aurrera jakingo da.